Bokatioren bigarren topaketa, bokazioan alde otoitz egiteko jarduna, Artzaionaren katedralean ospatu zen otoitz vigila baten eskutik. Onferrandok esan aduen bezala, komunitateak bokazioez arduratzen ez badira, ez da gure komunitateaz arduratuko den bokaziorik izango. Hien lagunek hartu zuten parte Elizbarrutiko Legamia Masam laikoak bizitza publiko eraldatzen izenburupeko jardunaldian. Ekitaldian laiko batek persona konprometitua izateko landu behar dituen jarrerak aztertu ziren, bide batez, Elizbarrutiko sinodua eta mendikostea ospatzeko indar berritu ziren bildutakoak. Ekitaldia Gotzaina buruzela Artzaionaren katedralean ospatu zen eta Gipuzkoa osoko feduna bildu zituen. Sendotzaren eskutik hainbat pastoral esparruetatik etorritako 82 pertsona helduk Elizbarrutiko elizaren aberastasuna eta aniztasuna agerian utzi zuten. Gotzaitegiak Elizbarrutiko kuriaren eguna ospatu zuen. Zaruzko San Pelaio elizan ospaturiko eukaristiak Donostiako Gotzaia buru izan zuen, Zaruzko parrokoaren laguntzarekin batera. Bildutakoen bazkariaren ostean, Elizbarrutiaren zerbitzura 25 urte baino gehiago daramatzaten laikoak omenduak izan ziren.